Ni oier naiz. Ni goizale naiz. Ni izaro naiz. Ni Fabrizio naiz. Gaur buruzko kalkulorako Ariketa bat egingo dugu. bigarren mailakoa gara. Esan zenbakia zein da? 120, 119, Zenbakia. Primera. Venga. 104, 103, 5. Azkena? Ez azkena, triangulora uneko bat gehiago. Hirurehun eta bost. Ondo idatzi. Laurehun eta hirurogei, laurehun eta berrogeita hemeretzi, laurehun eta berrogeita hemezortzi, laurehun eta hirurogeita hemezortzi, laurehun eta hirurogeita hemezortzi, laurehun eta hirurogeita hemeretzi, bostehun eta hirurogeita hemeretzi, bostehun eta hirurogeita bederatzi, bostehun eta hirurogeita hamar, bostehun eta hirurogei, seiehun eta hirurogei. Oso zenbakia. Oso ondo dira. Mila bederatziehun eta laurogeita hemeretzi, bederatziehun eta laurogeita hemezortzi, mila